Aurkoan bindu daltaldeko kideak gaur deklaratuko duten bi pertsonei elkartasuna adieraztera etorri nahi izango dugu kontzentrazio honetara. Eta hortaz nahi bat adierazpen egiteko baita ere. Lehendabizi, salatu nahi duguna da, Matiko zei kaleiko eraikinari erabilera soziala ematen zaiatu diren horiek gaur epaitegira etorri behar izatea. Uste duguna da, hemen egon beharko zirena, 50 urtez eraikin hori utzik eduki dutenak izan beharko zela, eta beraiekin batera hori baimendu dutenak. Dakizuen moduan aurreko astean udal batzan gai hau jorratu zen, eta uste dugu gaia zentratzen lortu genuela. Azken finean bi elementu nagusi atera ziren, lehendabizikoa, arazoa ez dela okupazioa, baizik eta jatorria auzoetan dauden ekipamendu gabezia girela, eta bestalde batetik baita ere regulatzen hasi behar garela. Azken finean, eraikin honetan gertatu den bezala, gutxik dauden eraikin hauek, inungo erabilerarik gabe dauden eraikin hauek, ekiditzen saiatzeko. Bildu dal taldetik dagoeneko aurten hainbat proposamen egin ditugu, baina hurrengo urteari begira proposamen berriak egingo ditugu baita ere. Eta argi eta garbi esan nahi duguna da, guk zalantzarik ez daukagula. Auzoetan gabeziak egoten jarraitzen duten bitartean, mota honetako iniziatibak egoten jarraituko dute. Eta 50 urtez utzik egon den eraikin bati erabilera bat eman nahi dion guztiei babesa emango dio bildu. Hori argi eta garbi daukagu.